Biozabala, biotza zabaldu, eta laguntza albezan bat ekarri, ezen behardunak edo behartsuak gero eta gehiago dira, eta hara, horiek denek behar dute laguntza bat. Azkurri Bankuaren bilketa handia gaur eta bihar Arratsaldeon Ipar Euskal Herriko 61 saltoki ingurutan egonen dira bolondresak, deia gizarteari elikagaien bilketan parte ardezan. Emaztenganako bortizkeriaren kontrako egunaren kari Euskal Herrian gaindi mobilizazioak antolatu dituzte, Baionakoan izan gara eta Donibane Loizuneko Akotze auzoko bizilagunek elkarte berri bat jarri dute martxan Akotze zain Lafiteni hondartza eta bertako ingurumena babesteko. Zergatia jarraian. Azaroak 25 emakumeen indarkeria desagertarazteko nazioarteko eguna eta nola ez aldarrikapen eguna, besteak beste Baionan. Aldarrikatzeko bizirik egon nahi degula eta borrokatuko degula eta ez degula utziko jendarteak gu akatzen, gertatzen den bezala edo neurriak ezartzen. Antzinamenduak ematen ari badira ere eta erakundeen implikazioa geroz eta zabalagoa bada ere, badago zerregina oraindik. Gauzak ari dirala pizkanaka plantan jartzen, ez dugu esan gori dala kristona izugarrizko emaitza, zebon gero atzetikan, egon behar dira medioak baita ere, eta egon behar da gobernuak batez ere ez, medio jarri behar ditula eta hori dana, baina gutxien ez beti aurrera pausu bada hori argi dago. Bide horretan, gizonen implikazioa ere beharrezkoa eta lagungarria litzateke. Nik uste dut ongi litekela, eta denak era emazten errespetasuna, kontutan hartu gabe bizi direnak, hor bizi gera, horrelako gizarte zuhurra ez dena, eta ongi liteke gizon batzuk ulertzea, haiek ere badutela zer egiterik, eta hemen balira, erran nahi du, zertxo baitu ulertu dutela. Izan ere datuak kezkagarriak dira, 2003-tik ona Euskal Herrian hil dituzten 110 emakumetatik 27 Lapurdi, Baxenafarroa eta Xiberoan jazo dira. Azken urtean bat Miarritzen eta Baionako auzitegian familia barruko bortizkeriagatik. A peu près 300 procédures de violence intrafamiliale par an. 300 prozedura inguru tramitatu dituzte. Honi aurre egiteko irailaren 30ean Baionako fiskalak eta estatuak protokolo bat abiarazi dute non erasotzaileak lanketa bat egin beharko duen bere indarkeriaren gainean. Déjà orienté 14 personnes depuis sa création. Jada 14 pertsona bideratu dira plan horretara. Gainera, esperientzia pilotu gisa 3 places sur le Pays Basque avec en lien avec l'association Aterbea. Erasotzaileak aterpetzeko 3 etxe bizitza egongo dira Ipar Euskal Herrian. Honela, emakumeak eta aurrak beren etxean geratuko dira eta erasotzaileak lanketa hori egiten duela bermatuko da. Vous les obligez à se confronter à leur violence. Horren bitartez beren indarkeriarekin aurrez aurre jartzea lortzen da, beharrezkoa dena. Non dit dans les familles. Izan ere, autoreak ezagutu zuten hori txikitan, haien etxean hori bizi izan dute, eskema hori buruan sartua zuten, eta hori ez bada lantzen, handitzean, eskema bertinean segitzen dugu. Holan bada holan bat, emazten alde, aujaren alde, eta gizonen alde, ere, autoren alde, ere bada holan bat egiteko. Bide horretan Hendaiako herriko etxeak protokolo bat sinatu berri du, herritarrengatik gertuen dagoen erakundea izaki. Berdela egiko mailan erreferente bat, horako gaiak okupatzeko, horiek berdira marxan ezagi, horregat medio batzuk ezagri behar dira maian gainean, erriko etxeak ezagriko ditugu medio batzuk, eta hori da importantea, prinsipioz sinatzen dugu eta konkretuki egiten ditugu. Gaitz honekin, ahal bezain laizter, amaitzeko. Azken hilabetean, elkarte berri bat sortu da Donibane Loizunen. Akotze zain. Udan zehar hainbat bilera egin ondoren, irailan hasi ziren lanean modu ofizialean, helburu argi batekin. Lehen helburua da ingurumaren babesa. Hori da gure helburu nagusiena eta garrantzitsuena. Zenta Akotzen da Donibane Loizuneko auzo bat, baina da auzo nahiko berezia. Oino babestua, erraikin guti, eta hori nahi du babestu espiritua eta lekua. Hainbat arazo identifikatu dituzte Akotze auzoan.
Horietako bat irudietan ikusi daiteken etxe honekin lotuta dago. Etxe bat gehi lau hektara naturala espondan, kasik Lafitinako erdia, da errimu nahiko handia, eta salgai dago 6,7 milioi joita piko euro. Guk salatzen dugu espekulazioa, noski, bon. Horrein kasik normaltasunat dago, da doni banen, 6,7 milioi euro, egen nahi du, metro karatua 15,000 euro. Eremu natural horiek babesteko akotze zain elkarteak proposamen bat du. Nahi ditugu hango eremua errekuperatu eremu publikoan, zenta hola, ukanen dugu eskua hango eremuan. Eriko etxe bat edo administrazioa erosten aldu parte bat. Guk eskatzen dugu parte natura erosi babesteko eta aukaiteko eremu publikoan. Haien proposamena aurrera eramateko Donibane Loizuneko herriko etxearekin harremanetan jarri dira. Momentuz, hauxe izan da jasotako erantzuna. Herriko etxeak erandu bai printzipioz ikertzen ari dire nola egin eta bar, baina bon, da berri hon bat, baina guretzat, eta bat egina, orduan, bon, zain egonen gira. Baina hori ez da azken hilabeteetan auzoan ikusi duten arazo bakarra. Udan zehar ostatu berri bat ireki dute hondartza gainean. Eta akotze zaineko kideek argi dute jabeek ez dutela bertako natura errespetatu. Bat mintzena dute, food truck bezala da kamiontik bat bezala, baina ez dago bat, hiru badire, eta uda oso hain dute pestak, ezakitze, badire, bo. Hori baino leno, garbitu dute, garbitu erre nahi du landare guziak moztu dute. Eta hori baino leno egin behar dute norki, azterketak jakiteko balin badire landare babestuak edo ezakitze, eta hori ez dute egin. Orduan, dena aportu dute, hori legetik kanpo hori ziur. Honen aurrean Pirinio Atlantikoetako departamenduarekin harremanetan jarri dira, baina oraindik ez dute erantzunik jaso. Egoerarekin kezkatuta daude. Lafitenian momentura arte ez zegoelako horrelako proiekturik. Hasten da honekin eta gero ze, han ba, salgai dago bertze eremu bat, eta ze ukanen dugu bertze proiektu bat, o antzekoa, ola food trucks falsuekin eta dena moztuko dute hola eskatu gabe eta derritxori gabe. Horregatik guretzat zerbait egin garra eta alarma piztu dugu. Elkarte berria direnez egun 21 kide dituzte. Horregatik kide berrientzako kanpaina martxan jarri dute. Gainera, ekintzak antolatu dituzte haien helburuak ezagutzera emateko. Ondarkin garbiketa Lafitinako ondartzan, larrun bata abenduaren laua. Behartzi eta herrietan itzordua dugu hemen, eta garbiketa ikinen dugu, eta soastuko dira hemengo erronkeri buruz, eta dena, eta gero aperitifa edo zerbait egin dugu. Hola hitz egiteko, eta giroa pizteko, eta hori. Donibane Loizune jada eguberriei ongi etorria emateko prestatzen ari da. Kaleak apaintzeaz gain, hemendik egun batzuetara jarduera desberdinekin hasiko dira. C'est Eguberrion à Saint-Jean-de-Luz et on propose plein d'animations tant au niveau commerce, tant au niveau des Eguberriak hurbil daude eta urten hainbat ekitaldi antoratu ditugu, dio. Asteko noski, gaur bertan argi guztiak piztuko ditugu arratsaldeko 6etan. Abenduaren 26an Olentzero kalera aterako da bere laguntzaile guztiekin batera, baina hori baino lehen gauza haunitz ditugu prestatuak. Merkatu egongo da, jokuak, lehiaketak, hori guztia urtea ongi amaitu eta hobeto hasteko. Irudietan ikusten duzuen pinuak paper garrantzitsua izango du. Arratsaldeko 5:30tik 8:30etara 15 minuturo ikuskizun txiki bat ikuskai egongo da haren argiekin egina. Animazio honek lana unitz du atzetik.
60.000 ledarki, 10 eguneko muntaia eta ia urtebeteko prestakuntza. Beaucoup de rendez-vous pour les enfants, c'est la fête des enfants. Donc au-delà de la parade de Noël, on va proposer aussi aste berezi horietan gauza unitz egongo dira etxeko txikienentzat. Egu berriak haien besta baitira, erantzi du. Sukaldearekin lotutako lehiaketak egongo dira. Eta urten altxorraren bila moduko joku bat prestatu dugu Donibane Loizuneko kaletatik, baina kasu honetan Olentzero bilatu beharko dute. Bertan parte hartzeko turismo bulegoan eman daiteke izena. Abenduaren 26tik aurrera ere animaliekin jolasteko aukera izango dute eta hilabete guztian zehar ultraparka irekia egongo da joku mordorekin. Gaur beraz, hitzordu garrantzitsua Donibane Loizunen arratsaldeko 6etan argiak piztuko dituztelako. Baita Biarritzen ere ordu berdinean. Galtzen baduzuela sai, astelenean irudi onenak eskainiko dizkizuegulako. Bien bitartean gaurko saioa aurreko urteko irudiekin amaituko dugu. Ikusentzuleok asteburu ona izan.